Urrengo talde eragilea jatorkin magrebtarren integraziorako elkartea da. Eta bertatik gurekin Izaro Markotegi gizarte hezitzailea izango dugu. Aurrera, Izaro! Kaixo, Izaro! Kaixo, eskerrik asko. Izaro, zein da elkartearen misioa? Bueno, jatorkinen helburu nagusia esango genukena, bada hitz egiten egon zaten, etorkinen giza eskubideek defendatzea ez, eta horretarako, elkartetik, elkartasuna, bai bertako jendea eta bai etorkinen aldekoa ez, hori lortzea helburutako bat izango litzateke. Gero ere, aipatu du emakumeen eta, asuntua pixka bat ez, etorkina eta emakumea, hor dago beti plus bat, eta, horri ere, defenditzea eta laguntza hori ematea ere, bada gure misiotako bat, eta bestetik, gizarte bazterkeria edo arrisku egoeran dauden etorkinei ez laneratzen laguntzea. Baina bai. Eta noiz sortu zen elkartea, eta zenolako proiektuak izan dituzue? Bai, elkartea 2005 urtean sortu zen, eta, aipatu behar dut, hasiera baten ekintza kulturala bakarrik egiteziala, beste zerriz. Eta, hortika, zizaziz junda ez, eta gaur egun proiektu desente daude. Aipatu nahi den nagusiena, ni Tolosako bulegotik nator, eta nagusiena hezkuntza errefortzua da, eskolaz aparteko errefortzu bat ematen dugu, aukera suspertzen programa barruan. Beste erakunde batzukin elkarlanean gaudela. Eta hori da proiektuetako bat, bestetik landetxe izeneko eguneko zentro bat ere badago etxerik gabe dauden etorkinen dako, sentsibilizazio programa, jardunaldi ezberdinak antolatzen ditugu, proiektu piso izeneko bat ere badago, gauza pilo bat ez. Eta, Izaro, ez dakigu datu horiek baditu zuen, baina zema pertsona, zema jende lagundu duzu ezuek orain arte? Ni, nire alde esango dut, Donostiko daturik ez dauketela, Tolosako bulegon laniten detelako. Orduan, Tolosan hartatzen ditugun umeak 120-130 inguru dira. Tolosan bertan? Tolosa eta ingurukoak izango dira, hori da, Tolosa eta inguruko ikastetxetakoak, ateratzen geha asten bi arratsaletan zu imusura juten geha, eta eguerditan juten geha Flemin herri eskola, 12 laguna inguru horta, eta, gero ere bai, Imakuladan errefortzu eskolarra, Rikide, Uzturpe, Laskorain, pixka denetik hartzen dugu. Eta umei dagokienez, zenolako utxuneak sumatzen dituzu, Batez ere hizkuntza aldetik ez, kanpotik datozen umeak dira, askotan baliabide urrikin datozen umeak, eta hizkuntza aldetik kontutan izan behar dugu hemen Euskal Herrian gaudela ez, eta D eredua nabarmena dela ez, eta D eredua Euskara hutsa da. Orduan, hemen saiatzen jatorkin elkartetik, hezkuntza errefortzu hori, eta bintzat saiakera hori ematen ez, umei, eta ea lortzen duten aurrera bat ematea. Eta zuek, zuen elkartetik nola ikusten duzu Euskal Herrian daukagunen magrebtar komunitatearen errealitatea? Zein da egoera? Egoera zaila. Aurreiritze asko daude, eta beraiekiko, eta orokorren etorkinekiko. Ez nuke esango kolektibo horrekiko denik, ez? Kolektibo osoa etorkinena hartuko nuke. Aurreiritzi pilo bat daude eta zaila da, ez? Azkenen, kontutan uki behar dugu gu beste herrialde batera jungo bagina, kontrakoa izango balitz, biluztu eta sentituko ginateke, ez? Nik hori metafora bezala erabiltzen dut. Beste herrialde baten, eta orain zer, ez? Zaude, zintzilik, bilutzik. Orduan beraie berdin datoz. Eta realidadea da hori. Eta zuek laguntzeko sare bat duzu ez da? Zeren aipatu diguzuzu Tolosako bulegotik zatozela, baina Donostin bada beste bat, hau sare bat da. Bai, era bat, lehendakari badago, eta dena berak kudeatzen du, langilea gaude bertan, ni gizarte zitzaile bezala, Tolosako bulegon, eta garrantzitsua da hori ez, batez ere aipatzea, bi sede daudela, bata Donostin eta bestea Tolosan, hori da. Eta zuena bezalako talde eragile gehiagoren beharra ikusten duzu, beharko lirateke gehiago? Askoz gehiago, zenbat ez dakit, baina askoz gehiago, azkenen, umen kopuru eman dizuet, eta horre, ez gehirizten, asko da, hori, asko da, eta jatorkinek, denea ezin du iritsi. Elkarte eragile gisa, itxasargi figura gisa, esango dugu, ze aldarrikatuko zenuke? Buf, ze galdera. Berez gauza asko, Baina,
nik bai aldarrikatzeko elkarten sartu nahi zenetik, bai ikusietela aurreiritzi pilo bat daudela, eta hori aldatzea, ez, azken baten, eta kontzientziazio hori piztu behar dela gizartearen gan. Azkenen esan detena, baliabide oso urriak dituzte, batzuk igual gehiago dituzte, baina, nik bizi duten errealidadea, Tolosan da hori, ez? Baliabide urriak dituztela eta, eske pena bat da, eta errealidade bat da, eta ez daula ikusten hori, ez? Gu hemen Euskal Herritarra, ze ondo bizigean, eta ze ondo, ez? Deneti daukagu, baina kanpotik datoz, eta zer? Aurreiritzieri buruz ere aritu zara, ez? Gurekin hizketan, zein dira aurreiritzi horiek, zer da zuek ikusten entzuten duzuena, eta zer egin behar dugu horiek aldatzeko? Entzuten da, viven del cuento, nos viene a robar, edo olako, ez, eta, eske ez da hola, eta esan detena, zer egin, sentsibilizazio kanpainak, empatia landu, ez, beraiek entzun ere bai, ze kriston testigantza ematen dute egunero, bulegora etortzen dira, eta nibelitzen ez batzutan, nahi den negarrin. Ulertzen, orduan, eta ezin dezu profesional bezala, ez, negarrekin, eta oso gogorra, oso. Jatorkin elkarteari laguntzerik, badaukagu? Badago modurik, ez dakit, diru laguntza bat egin daiteke, edo bestelako voluntario lanik egin daiteke? Hemen dena da ongi etorria, ez dut esango, ez? Bai, ez dakit, zebaki bat pasanun, telefono zebaki bat. Hemen azpian jartzen ari gara. Hori da, bai. Eta, bai, eta voluntariotza ere, noski, batez ere, errefortzu eskolarrak, ez, euskera ematen dugu, esan deten bezala, eta hori izango za, la leche esaten dan, ez? Mintzalagun izatea bada voluntario lan egiteko aukera bat, ez? Hori da, dibidez. Lagundu, konpainia egin, bereekin egon. Hori da. Hori eskertzen dute, ez da? Eskertu, eta guk ere bai, langile bezala, ez, jatorkineko langilek ere, azkenean bai, zelan asko dago.